joa pixka rarua, gure estropa guk geneukan dana eman deu, hori jo inoizko denborik onena, eta, bueno, guk gure eskusion guztile eman deu, eta geho uste deula suertik onena euki, baina, bueno, pixka tristura bat denbora horregatik, baina gaur arratzalden buelta eman, da urrengo azten, saiatzea, remontatzea, saiatzea. Ondo, guztua gelitu behain duen estropakin, eta meko ze gaureko aurre hartu zigun, gaur atea geha topea, eta guztua gelitu beha. Hor islatikan bueltan ritmo gehiagi hartu dugu igual, eta hor azkeren ibaikakin paragin doazin da hor behaik aurre hartu gue, baina guztua orokorren. Juteako uste genuen gure kalia hobia zala eta nik uste hobeto txugote zara, baina etortzako nik uste lautiko beto eta horka ikusartu zaigu, baina ez du buri galdu eta izutu dugu altzan guztia eta hoxe, nik guztua. Bai, nik uste pixka saltotxo bat eman deula baita ere, ostiraren hemen entrenatu genuen eta konfiantza asko hartu genuen gure buruakin, oso entrenamentu nahi genuen da gaur nik uste pixka plasmatu deula hori. Bueno, itxaso baldin bado, ez zoa pasatzi, azken laurak nivel osoneko lau ekipo geha, kale honen atokatzen zu eta bestia itxarrena, hor segunduko teia, itxaso txarrekin oso konfiantza hundila dakau, ekipo oso ondo joa eta hoiz eskatuko da, pixka suerti bakau.